Nor agian bizkabatu lertzen dut, baina ja lehen aldian lio, eta alde batetik bestera, ez dakit zer egin dezake. Ez kezkatu, nik lagunduko dizudalako. Kaixo artistak, nork adit laguntzaileak lehen aldian ikasteko truko batzuk daude. Lehenengoa, ordena. Lehen aldian ez da nork, baizik eta nori. Eta aditz laguntzaile horiek osatzeko erabiltzen ditugun erroak oso ezagunak dira. Urdinez daudenak, nork kasuaren erroak oso ezagunak dira zuentzako, gogoratzen zarete? N, Z, G, zente eta ZT. Eta gero, nori denak ere bai, gorriz daudenak, gogoratzen zarete? Bada, nork kasua osatzeko orden hori egin behar dugu. Beraz hemen, atal guztiak dituzue, nork kasuari begira. 4 adibide jarri dizkizuet, zuek ikuste aldera. Atzo, Anak Mikeli, opari bat eman, on. Mikelek Anari eskerrak eman, zizki on. Zuk niri etxerako lanak eman, zen izki dan. Guk andereñuari abesti bat egin, gen on. Baina agian, gelan, hobeto ulertuko dugu, ezta? Hori bai, gogoratu hori lehen aldia delako jartzen dugu. Ea gelan hobeto ulertzen duzuen. Beraz, nork lehen aldian, nork nori ordenean egiten dugu. Eta nola osatzen ditugu aditz laguntzaile horiek? Truko errez batekin. Zuek nork kasua oso ondo ezagutzen duzu, ezta? Nuen, zuen, genuen, zenuen, zenuten eta zuten, ezta? Beraz, erroan idatzi behar dugun lehenengo gauz zein da? Zeta, gen, zen, baina amaieran te eta zeta eta amaieran te. Hori nork osatzeko. Gero nor bakarrik da edo singularrean edo pluralean. Orduan, edo edo izki. Eta azkenik, zuek ezagututako nori kasua zelan da. Zait, zaio, zaigu, zaizu, zaizue eta zaie. Eta ja, horrela, edozein aditz esan aldugu. Adibidez, nik zuri, opari bat egin, ni zun. Edo beste bat, zuk niri opari bat egin, zenitun, ez kontuz. Teori gogoratu esaten dugula dea, ezta? Gogoratzen zarete? Zenidan. Baina Mikel, zergatik jarri duzu hor izki? Pluralean esaten dugunean adibidez. Zuek guri opari batzuk egin, zuek guri. Zuek da zente eta guri gu eta izki. Zenizkigu ten. Zelan ikusten duzue? Horrela ulertzen da? Hori espero dut artistak bestela iruzkinetan galdetu, beste bat arte. Horrela ez duzue ikusi? Beraz, bueltatu gaitezen berriro nik sortutako
taulara... Beno, espero dut zuentzako erabilgarri egin izana beste bat arte.